Bai. Kaixo guztioi eta ongi etorri balearen bigarren denboraldi honetako 3. saiora. Zer modu zaudete, Laura? Ondo, eskerrik asko. Jaja. Zer modu azken hilabetea? Bueno, eske galdera hau hasteko, pues ondo. Horrela, baldin bada formala edo sakondu gabe, ondo. Denbora baduzu, baina Bueno, podcasteko programa osoa daukagu. Bai. Fatal gracias. Fatal gracias, bai. Ez de quedarra. Gauza asko gertatu dira azken hilabetean, ezta? Bai? Eta pues bueno, zaila da horrela ondo egotea, egia esan. Bakarrik kanpoan gertatzen denarekin, ja ondo egoteko arrazoiak falta zaizkigu. Hor bai, orain kontuan izan. Baina gaua estrenatu da. Iritsi da gaua, dantza gaua. Bueno, siesta pasa saio nume bat bezala nago gaur, bale? Bueno, aurreko saioan horrela, baselina askori gabe. Ja, banoa nire zeran. Aurreko saioan fasismoaren gorakadaz aritu ginen, eta gaur ere hori ekarri nahi genuen, ezta? Bueno, izan ere, azken hilabetetan eta azken aldian, mezu islamofoboak eta arrazistak nonai ikusten ditugu. Bai makropolitikan eta baita etxe barruan ere, politikan eta politikatik haratago kalean horrelakoak ikusten ditugu, segurtasunaren izenean arrazakeria hutsa zabaltzen dituztenak, mezu islamofoboak idazten dituztenak, gure auzokide batzuk kanporatu nahi dituztenak, errolda eta etxe bizitza eskubideak urratu nahi dituztenak, genozidioaren alde egiten dutenak, eta bar luze bat. Beldurraren izenean edo segurtasunaren aitzakipean fasismoaren bidea hartzen dutenak, azken finean. Eta gaur hemen daukagun espazio hau, gertatzen ari diren espazio arrazistak eta fasistak salatzeko erabili nahi dugu. Besterik gabe, esandakoa, fasismoa eta rasismo hutsa delako, eta hemendik gure lekutik ere hori salatu nahi dugu. Pues uste dut askotan erruak geldiarazten gaituela edo zuritasunetik ere erruarekin konektatzen dugula eta errua oso zuria dela esango nuke eta oso geldiarazlea. Eta beste gauza batzuk gertatzeko garaia iritsi da, aspaldi. Eta hori, ardura hartzeko momentua dela esango nuke, zuriok ere lan asko daukagu egiteko, eta uste dut, hasi behar dugula ardura hartzen, gure privilegioen inguruan hausnartzen, gure privilegio zuritzen, kar. Eta horrez gain, orain grabatzen ari garen unean, oraindik ez da gertatu, baino hau publikatzen denerako Gasteiz anitza ekimena edo jardunaldi antirrazistak ordurako, publikatzen denerako, ja egonda izango gara. Eta horrela, pixkat, hasteko, horrela ezin gara ondo egon. Ez, desde luego. Baina badago mugimendu bat oso ondo dagoena azaroan. Martxoan bezain beste. Azaroaren... 25 bereziki. Bai. Bueno, badator. Munduko bigarren feministenak izateko egunik handiena. Ez? Martxoak 8 eta gero, bigarren, bai. Eta hori, ondo, ondo dago feminismoa 8 eta 25, pero bueno, que ok, no? Ok. Osa, funtzionatzen digu, oso ondo, baina, oinarriak beste batzuk dira eta birpentsatu behar ditu. Bide batez, mugimendu transbastertzaileak bastertzen ditugu, ez? Eta ekarri nahi genuen, aurrekoan ere pixka bat aipatu genuen, Bernedoko Euskal Udalekoen gatazka,
Eta, bueno, azaroan ere eman da horrekin lotutako zerbait, hitzaldi batzuk mugitzen hasiko ziren, Bernedoko Euskal Udalekuei buruzko gatazkari buruz, hezkuntzarekin, bueno, una cosa... Fuertuntx. Ez nuenik esan nahi, baina fuertuntx. Eta oraintxu Bilbon adibidez lortu da atzera egitea horrelako hitzaldi batek, Bilboko mugimendu feminista eta queerraren lanari esker, edo orduan hori, que perfectas. Bai. Gure lagunak ogrenak, besteak, a su puta casa. Kanpora. Eta fasismoa da, naiz eta feminista edo emakumeak izan. Eta hori esan da, zorionez, fasista eta terba ez den pertsona bat. Ekarri, imaginas, terbat ekarri dugu. Gero hemen ere genuen hori, Rosaliaren diska, pues Rosalia ere ez dugu ekarri, zorionez. Baina, bueno, pedorritis, sin más, religioa, bli, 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 blu, blu, blu. Ok. Baina, bueno, venga, ba. Gaur, hori, gurekin dagoen pertsona, bi aldiz egongo da pertsona bat. Ez dakit. Etor da dila pertsona hori, eta gero ja aurkezpenak. Ai, ama. Txapa jauziz. I love Esco. Zer den, Ni sartu eta... Bueno, ezakit ikusiko duzuen, hemen dago, bera da, benetazkoa da. Nor da, Laura? Oian Arana! Ekeiei zure aizu. Berbera, hemen txaneroni. Bai? Bueno, horrela aurkezpen ofiziala. Ai, zu bolita. Que gracia. Oian Arana, bertsolaria, idazlea, antropologoa, esan dugu terfa, ez dela terfa, fasista ere ez. Ez ere. Juhu! Zer gehiago? Eskoitzatarra, edo eskoitzarra. Eskoitz, claro. Well, aizea, esan du didazu. Zuzendu izu, eta gure bai ezkizenukan eta zuzendu izu. Bueno, eta Wikipedia daukazu gainera. Bai, aspalditik gainera. Bai. Bueno, eta zuk ere bai. Bai, daukat, bai. Aizearen alterrego batek dauka, aizak ez dauka. Bueno, ongi etorri, ilusia handia egiten digu gaur. Nire ere bai, eskerrik asko gonbidapenagatik. Lehenengo galdera beti izaten da, zergatik uste duzun ekarri zaitugula. Badakit zergatik ekarren hau zuen. Eta igual ez zaituztat oso ondo utziko, hau esaten baldin badut. Orduan ezakit esan beharko nukeen. Bueno, ja, bota iguzu. Niri aizak deitu zidan, gaur grabaketa eguna asteazkena da, eta nire astelenan ditu zidan aizeak gonbidatu erori zela, eta bazen eukadela asmoa, beranduago, ni gonbidatzeko, baina etorreko nintzateken, eta bueno, aprobetxatu dut aizearekin bazkaldu eta hona etortzeko. Horregatik karna zue uste dutez. Eta zurekin hitz egin genuelako. Noski, claro. Beti. Eta nik zu ezagutu nahi zentu dalako. Osando dago. Dating eta sibling. Hori da. Orduan aurkezpenak eginda. Hori. Bueno, zer moz zaude? Zer moz hemen? Zer moz Gasteizen? Ongi, egin dut Gipuzkoarkeria nahiko handi bat, gaur, Gasteizeran entorrela eta pentsatut, bai parpoloa zera Gasteiz, ez, nire buruan, eta orduan etorri naiz kriston txamarra eta bufanda jantzita, eta orduan kriston beroa pasatut egun osoan zehar, baina hori kenduta, ondo dago. Bueno. Testean puntuak gutxitzen desde el minuto 0. Patatometroa. Bueno. Hori. Laurak aurkeztu zaitu, esan du bertsolaria idazlea antropologa zarela. Eta galdetu nahi genizun, ea zuk zer esango zenuken zarela. Bertsolaria, idazlea, poeta, debago jendarra, bere bakardadea. Aizearen aizpa.
Egunaren eta pertsonaren arabera, ez? Uste dut, gauden toki eta espazioaren eta lekuar eta denboraren arabera barkatu, asko baldintzatzen duela horrek nola aurkezten dugun geure burua, orduan segun eta zertarako estrategikoki gauza bat edo beste lehenesten dut. Adibidez hemen enuke inoiz esango debago indarra naizela, hola oinarrizko ezaugarri bezala, ez? Nik ez dut jakiten oso ondo nola aurkeztu neure burua, egia da bertsolari etiketarekin urteetan erosoago sentitu naizela. Idazle etiketarekin baino, igual denbora gehiago daramadalako publikoki bertsolaria izaten, idazle izaten baino, naiz eta gero praktikan igual denbora gehiago eskaintzen diodan idazketari, bertsolaritzari baino. Baina, bueno, esango nuke pasioz eta konbikzioz gehiago naizela bertsolaria idazlea baino. Pasioz eta konbikzioz. Bertsolaria. Esan nahi dut, nik askotan esan dut, ez, bertsolaritzak arte disiplina bezala ez nagoela guztiz ase izan bizitzako momentu batzuetan, eta horregatik jo dela idazketara. Baina nik askoz gehiago dakit bertsolaritzaz, askoz erosoago sentitzen naiz bertsolaritzaz hizketan literaturaz baino, eta ez dakit, bai sentitzen naiz jantziagoa bertsolaritzari dagokionean ez dakit bertsolaritzaz ere ikertu izan dut, antropologiatik eta bar, datu arraro asko dakizkit bertsolaritzari buruz, ez dakit, erosoago sentitzen naiz mundu horren parte izaten, akaso jardun kolektiboagotzat hartzen dudalako ere, idazketa ere kolektiboa izan daiteke eta bla bla bla, baina bueno, idazketak badauka niretzako apur bat iluna den parte bakarti bat bertsolaritzak ez daukana, eta horregatik uste dut bertsolariago sentitzen naizela, nire sortzailetasuna edo nire sortzaile komunitatea bertsolaritzak eman didalako. Bueno, lasaiako galdetu behar baldin bazara, gaur galdetuko dizugu pixka bat guztiari buruz. Horrela ez duzu aukeratu beharrik izango. Zu badakizu oso ondo, zerbait ez bazaitu gustatzen bizitzan dela erabakiak hartzea. Orduan, bueno, asko posten naiz. Bai. Begire gauza bera pasatzen. Hori, lan askotan ibili zara, lan publikoak, lan pribatuagoak, gaur egunean agian argiena edo da berrian idazten duzun eguneroko zutabea, baina hori, pixka bat nahi genuen jakitea zertan ari zaren azken aldi honetan. Bai, proba pedantea da igual esango dana, baina ni jaikitzen naiz, gosaltzen dut eta idaztera esartzen naiz egunero. Eta hori da nire lana momentu honetan. Polita da eta gogorra da, ez? Egunaren arabera, gauzak ateratzen direlako beto edo okerrago, baina bai, ni momentu honetan sorkuntzara emana bizi naiz, esango dugu, eta egunero sortu behar dut, orduan egunero sortzen dut, aipatu zuen bezala berriarako lehenengo, eta gero bestelako proiektu eta kontu batzuetarako ere bai, banabil poemak lantzen, poema berriak idazten, bestelako proiektu literario batzuei ekitekotan ere banaiz, da bueno, horrela gauza, oraindik esan ezin diren gauza batzuk, baina... Hype. Ez bentsatepe oso laburera. Baina, bueno, bai, idazten. Normalean deitzen banauzue, idazten errapatzea, oso probable. Idazten edo bestela etxea garbitzen, errapak zentzilikatzen, alako gauzak. Bueno, ez, bizi ere egin behar da. Eta etxean lan egiteak ere hori dauka ez asko aipatzen, baina etxean lan egiteak asko kentzen dizu lanari eskaintzen diozun denboraren kalitatea, ze beti okurtzen zaizu egiteko zerbait hobea, lan egitea baino, ez? Beti daukazu sukaldea zikin, komuna zikin, erropak zentzilikatu gabe, ohea izarak aldatzeko, beti dago zer egin. Orduan, gai interesgarri bada, norbaitekin jorratu nahi baduzue, baina bai, normalean beti daukat ordenagailua piztuta, eta gero igual ez nago ordenagailu parean, baina deitzen bai dazu esango dut, jo bai, justo idazten nengo, naiz eta ez egon, baina. Kafe bat hartzen egon arre. Exactamente. Bueno, polizpatetika orduan, baino zure hori TikTokerrek egiten dituzten bideo horietan idazten agertuko zeinateke. Noski. Vale. Bueno, eta orain pixkat sorkuntza lan horretan sartuko gara. Azken finean, bueno, lehen ere esan duzu, oso
gaztetan hasi zinen bertxotan eta idazten. Zure lehenengo liburua ere 18 urterekin kaleratu zenuen. Nola ikusten duzu zure, zure ibilbidea edo orduko oiana, edo orduko oianak orain arte egin duen? Orduko oianari aprezioa diot, grazia aprobat ere egiten ditez. Pentsatzen dut gaur egunetik, eta dut, ez jakintasunetik edo xalotasunetik uste dut nahiko ausarta izan nintzela. Ez, publikatzea, liburua publikatzea badelako plaza publikora agertzea, ez, eta guk bertxotan bageneukan iguale ibilbidetxo bat lehenago, baina niretzako oso ezberdina da bapatean aritzea edo betirako nonbaiten idatzita gelditzen den zerbait ateratzea, ez? Bapatean egiten duzunaren gaineko ardura zurea da, baina beti esan dezakezu, eske ez zitzaidan okurritu, eske nekien, eske rima, eske zer, eta zerbait papereratzen duzunean ja izan duzu denbora da, mutzeko, aldatzeko eta pentsatzeko, ez? Eta orduan zerbait akastuna egiten baduzu, zure gainean gelditzen da mantxa bat da zure biografian esango dugu, ez? Orduan uste dut, ausarta izan nintzela edo sentsazio hori daukat eta gero gora beratxua izan dela nire ibilbidea zentzu horretan, eta izan ditu dela garai, berrez dira inbeste urte pasa ere, oraindik gaztea naiz uste dut, baina izan ditut garai batzuk publikoagoak, gauza gehiago egin ditudanak, beste batzuk neure baitara gordeagoak edo, eta uste dut tartekatu dudala apur bat hori eta asko lagundu didala horrek benetan egin nahi dudan horren gaineko kontzientzia izaten. Ze uste dut askotan gaztetasunak edo ez, berria zara, gaztea zara, eta apur bat, jarraitzen duzu markatuta dagoen bide hori, eta inertziak eramaten zaitu nolabait, eta uste dut garrantzitsua dela batzuetan gelditzea eta pentsatzea, benetan zer den zuk eskaintzen dizkizuten espazioetan egin nahi duzun hori. Eta uste dut momentu honetan nahiko argi daukadala, eta egiten ditudan gauzak, egin nahi ditudalako, eta egin nahi ditudan moduan egiten ditudala, eta orduan nahiko harro nago, neure buruarekin, eta nahiko pozik nago, baina argi daukat, nintzatekela horra ona iritsiko, aurreko bide guztia egin izan espanu, ez? Wow. Bale, hori, orduan aipatzen ari garenaren arabera, espazio ezberdine askotan egon behar izan duzu, bai izan bertsolaritzaren aldetik edo idazketaren edo beste egin dituzun 1000 gauzen gatik. Eta orain dela ezain beste berrian irakurtzen genion Maia Aiestarani, bere lehendabiziko artikulua Kaixo izenekoa zen berrian, eta hori pixka bat hitz egiten zuen norbere buruari espazio zehatz batzuetan espazio zehatz batzuetan hitza hartzeko legitimitateaz. Eta pixka bat hortik tiraka, zuk hori nola bizi izan duzun galdetu nahiko genizuke. Pixka bat noiz sentitu zaren lekuz kanpo, noiz iruditu zaizun ez diozula zure buruari zilegitasunik eman, noiz iruditzen zaizun zilegitasun hori kendu egin zaizula? Ere, esango nuke egunaren arabera dela, batzuetan esnatzen naiz eta pentsatzen dut, oso ondo, egiten duela egin behar dudana, eta nik egin beharko nukela hori, eta ez, badaukat nire parte egozentrikoari ez dutukatuko, uste dut sortzaile guztiok daukagula parte egozentriko bat, bestela ez genuke publikatuko, ez litzaiguke hain importantea irudituko egiten duguna, ez bagenu alako ego bat izango, txikiagoa edo handiagoa. Baina beste egun batzuetan dena jartzen dut zalantzan eta izaten dut dena hartzera botatzeko, bidaltzeko gogoa, ez esaten dut zertarako egingo dut nik hau, egin zezaken ez dakin nork asko zobeto, nik ez dakit hontaz, eta harina ez hau egiten. Baina, esan nahi dut zenbat jende dago gauzak egiten, ez? Denok egin behar dugu zerbait, eta, suertatzen zaiguna onar dezakegu edo ez. Kontrakoa ere gertatu izan zait, ez? Batzuetan pentsatzea, eske justo gai honi buruz pentsatzen eta hitz egiten egon ginen aurrekoan, Daniel Sarriugarte, Mikel Ailon eta Irurok ametsaran gurenek idatzen duen badabile podcastean, ez? Nola batzuetan bukatzen duzun leku batzuk okupatzen, igual ez dagozkizunak, jendeak ezagutzen zaituelako edo foko bat izan duzulako aurretik eta orduan eskaintzen dizutelako eta baietz esan duzu eta hor zaude
Eta, bueno, beste batzuetan eskaintzen dizute zuzarerako, baina badakitelako ondo egingo duzula ere, ez? Eta orduan, bueno, horre muga batzuk ere badaude, eta norbere buruaren pertzepzio egoki bat izateak ere laguntzen du hor, non kolokatzen, asmatzen. Baina bai, egunaren arabera, supereroso sentitzen naiz egiten duanarekin, eta beste batzuetan, nahiago nuke desagertu eta fruteria bat ireki, ez? Baina, claro, Goal. Eta horrekin lotuta, fruteria iritsi arte. Ez dugu nahi fruteriarik zabaltzea. Bueno. Edo bai. Baina, azken finean hori, egunero idazten zabiltzan hortan, ez dakit nola egiten duzu, gaiak topatzeko edo zerresana eukitzeko egunero, ez? Batzutan guk hilabetero grabatzen dugu, eta batzutan nik esaten dut, hola. Bai, egia da. Iruditzen zait, bi ariketa diferente direla, egunero idaztea eta egunero publikatzeko idaztea, ez? Egunero idatzeko banu, edo egunero hartu balko banu idazteko tartea publikatu behar gabe, uste dut pozik egingo nukela eta beste gauza akaso interesgarriago eta ederrago batzuk egingo nituzkela, baina egunero publikatzearenak badauka pixu bat, beti aldiro gauza de diferente bat egin behar duzu, ez? Edo, bueno, alik eta ez dakit askotarikoena izan behar da zure eskaintza edo zure, kasu honetan zure artikuluen tematika edo. Nik ia egunero izaten dut krisi momentu nahiko sakon bat, ez dakidalako zeri buruz idatziko dudan, eta hori aurkitzen dudan arte munduko pertsonarik tristena ez naiz, baina bueno, oso triste gote naiz eta oso frustratuta, eta edo zer, irakurtzen, egunkariak, aldizkariak, liburuak dena, hor nonbait agertuko delakoan, eta normalean ja entrega ordua pasatzen zaidanean orduan okurtzen zait, orduan idazten dut, eta bidaltzen diot nire ardura egon gaixoari. Baina egia da, bueno, askotarikoak direla iturriak edo ez, batzuetan aspaldi irakurtako liburu batekin gogoratzen naiz eta hortik tiratzen dut, askotan norbaitek komentatzen dit, harrekoan ikusi nuen ez dakiz zer eta harritu egin ninduen, eta esaten dut. Bale, bihar horri buruz, edo baitut lagun batzuk ere, akordatzen direnean, argazkiak edo gauza kuriosoak ikusten dituztenean, argazkiak bidali eta ideiak ematen dizkiatenak, orduan, baitut olako aukera batzuk, eta beste batzuetan oso argi ikusten dut, ez dakitzeren eguna delako, edo gauza oso konkretuak, baina bai, egunero bizi dudala krisi momentu potente bat, esango dugu, pasatzen den arte, bueno, segun eguna gainera denbora deixente iraun dezakena, baina gero lan polita da ere bai ez, eta norbere gauza askotaz pentsatzeko aukera ematen dizu. Ze, klaro, bestela askotan nik pasa dezaket, tranquilamente astebete gai berari buruz pentsatzen, eta nire pentsamenduak izaten, ez dakit zer, eta negu koloreak entzukote dira, eta horrekin egon daiteke aste osoa pentsatzen. Eta gara, orain, egun bakoitzean gai berri bat daukat, ez? Orduan, bueno, horrek ere nire pentsamendua zabaltzen, eta bestelako gauza batzuei begiratzeko parada hartzeko denbora ematen dit. Bale, haritu gara pixka bat idazketa prozesua zorran pasatzen naiz. Hori da. Hori. Pixka bat ontatik atera eta ja gehiago gauza simpleago, bueno, ez dakit simpleago. Hori, nahi genuke jakin orokorrean zein den zuk irakurtzen duzun liburu mota eta zein den zure liburu gustokoena. Wow, ze galdera. Ja, egia esan galdera hau. Putada bat da. Bueno. Eskerrak guk egin dugun. Erantzun dezakezu ezuek ere, denok erantzuteko moduko galdera bat iruditzen zait. Egia da. Bueno, nik asko irakurtzen ditut poesia liburuak, asko gustatzen zait poesia irakurtzea. Iruditzen zait, bueno, leiho asko zabaltzen dituela eta narratiba baino muga gutxiago dituela zentzu horretan eta interesgarriagoa egiten zaidala zentzu horretan. Nez eta gero, euskaraz ateratzen den narratiba gehiena ere irakurtzen dudan, interesatzen zaidan dena. Irakurtzen dut normalean, orduan desente irakurtzen dut. Uste dut euskal literaturan oso liburu honak atera direra narratibaren arloan azken urteetan, eta hori azpimarratu nahiko nuke. Eta nire liburu gustokoena,
bere oso egunaren araberakoa, eta askotan aipatzen, nire lagunek askotan esaten didate, jo, oiana, azken urtean gomendatu izkidazu 20 liburu, eta esan didazu denak zirela zure liburu favorito dani. Ja, eske baziren, baina momentu horretan, ez? Azken aldian asko akordatu naiz, ez da poesia liburua, baina iruditzen zait oso poetikoa dela zentzu askotan, Irene Solaren Nik kantatu eta dantza egiten du mendiak liburua, euskarara itzulita dago eta Euskadi saria jaso zuen gainera itzulpenak oso itzulpen ona da. Eta gero asko gustatzen zaidan beste bat da La tiranía de las moscas izeneko liburu bat Elaine Bilarrena. Eta biak dira novelak, baina bueno, oso tonu poetikoa daukatenak eta proa liburu arraroak eta bueno, niri gustatzen zaizkidan liburuak, hau da, bastante gauza bizarroak gustatzen zaizkit, gauza puntito goreak dituzten gauzak ere bai, osea, justo liburu hauek ez dira, baina eman dezakenaren kontrara ez, bai gustatzen zaizkit gauza, bueno, barrenak asko mugitzen dituzten gauzak ez bakarrik arlo azaleko emozioen arloan esango dugu. Orduan, bueno, bi liburu horiekin ondo. Divino. Egarra. Zuk baduzu... Liburu gustoko bat. Eske niri galdera hauek, tipo... Eske supertzaia da. Liburu gustoko bat, janari gustoko bat. Panikeatzen dut eta ezakit erantzuten. Nik gustoko bat, badakit esaten gustokoena. Ba, esan bat. Gustatzen zait asko komikia, niri. Holakoa da bera. Sí soy yo, especial. Eta mundu guztiari gomendatzen diot irakurtzea, bueno, bi izango ditut. Alison Bechdelenak dira biak. Nork gomendatu zizkizu? Dago bat, Daniel Sarriugartek itzuli duena oraintsu, eta bestea unibertsitatean gomendatu zidan irakasle batek, así que. Eta bestea totxo bat, Fan Home da, lehenengoa. Fan Home, barkatu astu zaitzen burua izatea. Fan Home dago Daniel Sarriugartek itzulita, dela tipe honen bizitzan oinarritutako komiki bat, eta gero dauka bere, ez dakit, 20-30 urtetan zehar, Estatu Batuetako egunkari batean, egiten zituen tiren bilduma bat, eta novela, Bai, novela bat daiteke. Bai, liburu, jarraipen badauka eta zentzua dauka, eta da, no sé qué, de unas lesbianas de cuidado, dago itzulpena. Kriston liburu totxoa da, guapísimo. Oso guapo dago. Ziko izut. Vale. Bueno. Liburuak. Bai. Eske gainera olakoetan beti gertatzen zait, blokeatzen zaidala eta esaten astu zait irakurtzen ari naizenaren liburua. Ze irakurri dut aurretik. Bueno, venga, beste bat botako dut. Asteburu honetan hau publikatzen denerako ja pasata egongo da, baino Lara Gilek, Madrilgo gorda batek, egin zuen, pasaren aurten, atera du liburu bat, Manual para romper un cuerpo, un gordo eso. Que también es lo mismo. Manual para romper un cuerpo, eta, bueno, zelan deitzen da ebakuntza, reducción de estómago. Hori da. Baina izan bat dauka, ez zait ateratzen, baina hori, olako ebakuntzak, berak bat egin zuen, eta bere esperientzia kontatzen du, eta behitu, gauza goreak gustatzen bazaizkizu, pues, gorea. Bai. Vale, eta orain berriro, zuke egiten duzunari buruz, eta sorkuntza prozesuaz, eta artearen helburu politikoaz, oraingoan, ez dakit, boiera zarela, esan manuen, argi dago, ez dakit argi dagoen. Askotan esan dut orduan argi dago. Argi dago, oso argi dago. Hemen ez egu polizia gostatzen. Orokorrean, a ber. Eta zure eguneroko bizitzari buruzari zarenean, ez dakit, gauza kontatzen dituzunean, edo hori ekartzen duzunean zure, bai literaturan eta bai eguneroko zutabe hortan, zein helbururekin egiten duzu, edo
zergatik egiten duzu, zertarako, eta ez dakit uste duzun beharrez, bueno, hori beste galdera bada, baina ea uste duzun geuri buruz idaztea. Zuen buruz idazteko Ez, norberari buruz. Norberari buruz idaztea garrantzitsua den. Feminismoaren aspaldiko aldarri bada, ez? Pertsonala politikoa dela esatea. Eta nik eskaini zidatenean zutabe hau oso argi izan nuen munduaz eta munduan gertatzen ziren gauza larri eta handiez hitz egiteko beste ahots interesgarri batzuk bazeudela egunkari horretan. Eta nik aportatuko nuela neure intimitatea fikzionatuta, baina bueno, nero intimitatetzat hartziteken zerbait aportatuko nuela, interesantea iruditzen zaidalako, ez, bizitzari bizitza konkretu bati begirada konkretu batek zer aportatzen duen ikustea, ez? Eta hor, esaiatzen naiz, eguneroko tasunean, niretzako garrantzitsuak diren gauzei pisua ematen, ez? Eta, neure iritzia adierazten egiten ditudan gauzekin, ez? Nire kontakizunak edo nire zutabeak askotan dira anekdotak, eta iruditzen zait, gertatzen zaizkidan gauzek asko adierazten dutela ze iritzi dudan gauzekiko, ez? Ze bestela, enintzatik horretan fijatuko, edo nuke hori kontatuko, ez? Eta batzuetan, zer kontatzen dugun horrek ere, edo nola kontatzen dugun horrek ere, garrantzia handia du, edo asko adierazten du gure iritzia, ez da nire sentsazioa hasieran zen, joiana, ez zara iritzia idazten ari zara egiten nahi duzuna. Eta esan nuen, klaro, eske hau ere iritzia idaztea da, ez? Ez igual hain modu normatiboan, edo hain ohituta gauden estilo periodistikoan, baina, klaro, nire naiz kazetaria, orduan, nik egiten dut, nik poeta naiz esango dugu, ez? Orduan nik tonu hori edo ekarri nahi nuela. Orduan, iruditzen zait oso potentzial handia daukala norberari buruz idazteak eta norbere bizitzak ardatz hartuta mundu ikuskerak publikatzeak, ez? Esan nahi dut interesgarriagoa da guk gure egunerokoaz esateko daukagun hori, badakigulako zertaz ari garen, eta badakigulako zer erabaki hartu ditugun hori horrela izan dadin, ez? Iruditzen zait, azken urteetan euskal literaturan ere baditugula horrelako esperientzia batzuk, azkena izan daiteke Danele Sarugarteren beste zerbait liburua, ez? Ez dakigu, Danele bere buruaz ari den, ez denari, ez? Tartekatzen du, fikzioa, realitatea, dauzkagu berak idatzetako zutabe batzuk liburuan bertan, orduan ez dakigu berak idazten duen liburua edo joku hori badago denbora guztian, ezta? Eta iruditzen zait, aldarri nahiko bertsua daukagula biok zentzu horretan, eta askotan kentzen zaiola garrantzia, ez? Literaturaren ikuspegitik traten dela, ez? Gauza txikiak direla eta eguneroko bizitzaz kontatzea gauza nimiedade bat dela edo ez daukala garrantziarik, eta iruditzen zait kontrakoa egiten saiatzen garela, behintzat. Bai, Laura, pasatuko gara zuri gaur bigarren gehien gustatuko zaizun atalera. Gaur zaila izango da, berriz ere nire favorito aukeratzen. Por motivos evidentes. Baino, urrengo zutabea, zuri zutabeak egitea, deitu. Bertxosfera deitu diogu. Vale. Sekretu bat kontatuko dizuet, haizeak badaki, baino, ni ez naiz bereziki aritua bertxotan. Ondo dago. Orduan, gaur pentsatu dugu agian ondo legokela, olako, ez dakit, klase partikular moduko bat ematea. Eta, klaro, hauek, dira niri sortzen zaizkian zalantza batzuk, bertso munduarekin, bertsosferarekin. Hasteko, kanpotik ikusita, ez dakit nik ikusten duanean, iruditzen zait oso disiplina azkarra. Oso abiadura handikoa, oso bizia egotea eskatzen duena. Eta, ez dakit, zuek nola bizi duzue barrutik zelan pasatzen da
gaia ematen dizuetenetik bertsoa bota arte tarte hori, zelakoa da? Bai, arrazoi duzu, azkartasunaren kontu honekin. Iruditzen zait oso garrantzitsua dela esatea, bertxotan egiten duen jendeak, normalean denbora asko dedikatu diola horri. Eta oso importantea dela, da hori jakitea, ikusteko barruko pentsatzeko moduak, esaldeak hartzeko moduak, esaldeak antolatzeko moduak ere landu egiten direla, eta askotan ja esan ditugun edo pentsatu ditugun esaldien gainean aritzen garela, ez? Esaten denean dena idatzita dago eta idazten duguna da ez dakizeren kopia bat, dena esan da dago eta esaten duguna da pentsatu dugunaren zera bat, ez? Orduan gaia sartzen zaigunan edo gaia ematen digutenean niri behintzat etortzen zaidan lehenengo da, bale, hau esango dut bukaeran, errima hauek ditut eta ja agertzen, osea, badaukagu hitz zerrenda bat agertzen zaiguna. Urteaetan zehar, orduak eta orduak eman ditugulako hori bera egiten, ez? Orduan, iruditzen zait azkartasun hori ere lantzen den zerbait dela, esan nahi dut. Ez badukazu herrimarik, egon zaitezke 8 ordu eta ez zaizu bat etorriko, baina ez dakitzen bat egun eta ez dakitzen bat urte bat daramatzazu hori egiten, batean okurtuko zaizu, ez? Zerbait. Ez dakite, nire kasu. Bai, egia da, hala ere badaudela momentu batzuk esaten duzuna. Eta nik zer esango dut orain. Porque, claro, tokat dakizuke gai bat, que ni idea. Osa, nire txapelketan tokatu zitzaidan, gidatzeko karneta lau alde suspenditu duzu. Ni, que no había mirado un coche en mi puta vida. Orduan, claro, blokeatu zaitezke horretan, eta esan, ez dakit zer esan, ez dakit zer esan, ez dakit ezer, edo pixkat ateratzen zara hortik dices, bueno, pues asmatuko dut beste zerbait que pueda cuadrar. Ja. Hau da, batzuetan ezin diozu erantzun zuzenean, esaten dizutenari. Osea, gida baimena daukan pertsona batek erantzun behar badio gaiari lau aldiz suspenditu duzu, badaki nola suspenditzen den azterketa bat. Bai, ulertzen da. Nik momentu horretan ez neki. Osa, ulertzen da, ez? Orduan da, como, jaja, bueno, hemen nago gidatzen, no seke. Eta beste batzuetan da goianak esan duena. Ez baldin bazaizu zer okurritzen, kantatzen duzu zerbait, como, zego gorra den bizitza hau gertatzen denean. Ya está. Ez? Bai, noski. Bertso guztiak ez dira interesgarriak. Batzuk horrelakoak dira. Eta ze, orain pertsatu dut. Baina ze irudi etortzen zaizue burura. Batean, 5 urteko ume baten galdera. Baina Lujanbek esaten zuen, entzun dion dizbait, berari etortzen zaizkiola bertsoak horrela idatzita eta puntuazio ikurrekin eta dena. Entzun da dion dizbait. Bai. Niri ez zaitez zer etortzen, osea, ez zaitez irudiak etortzen, normalia. Osea, ez daukat oso memoria visuala eta horlako gauzak, eta ez dut lotzen irudiekin. Nik ez dakit. baina hitzak etortzen dira, edo ez. Horrela. Nik ez dut ikusten ezer. Ez. Nik neuke. Ez, nik ere ez. Osa, nik ikusten dudana da, zukitza egiten duzunean zer ikusten duzu. Ez errez, no? Zuek, orain. Pues berdina. Osa, ez da, Gauza bera da. gainera dago, hain astraituta, kantatzen ari nahi zenean, bukatzen dut kantatzeaz, ez esaten dut. Nori begiratu diot, zer ikusi dut digo, honi puta idea. Bai, badago horre disoziazio puntu bat, bai. Osa, zuzaude atu bola momentu horretan. Porque gainera, kantatzen ari zaren bitartean, nola ari zaren pentsatzen, zer den jarraian esango duzun esaldia, estás tú como pa tener irudis en la cabeza. Batzuk izango dituzte, nik uste dut, Bai. ni ez badaude gainera bertsolari batzuk estena asko deskribatzen dituztenak, eta nire Ibarzabal iruditzen zaitu adibide oso on batez, azkenengo Euskal Herrikoan egin zituen bakarkakoak oso deskriptiboak ziren, eta iruditzen zait, bueno, berak ikusiko zituela estena batzuk. Bai, Edo, ez, badaude, baina, klaro, ari gara, pues, munduko bertsolari honen eta ez. Zuek. Vale, eta honekin lotuta, forma, edukia forma. Bueno, askotan
ezakit, baloratzen da forma, ez? Bertsoaren forma, rima, ezakit, akizue hobeto zer baloratzen den, nik baino ulertzen da ideia, ez? Egitura hori, guazen esatera. Eta edukia agian, ez dakit, hainbeste baloratzen den. Nork baloratzen du, ez? Esan nahi dut, nik kantatzen badut, ez dakit, Gasteizko ez dakize txokotan, ez dakize talde transfeminista kantoratuta, jende horri nire errimak, neurriak eta gauza horiek berdin zaizkio, ez? Horre importanteena da zer esan duzun eta grazia egon duzun edo ez, edo funtzionatu den ala ez, esan duzunak orduan da, segun norko baloratzen zaituen, ez? Uste dute, bueno, oso eztabaida potentea da forma eta edukiaren artekoa bertsolaritzan eta bertsolaritzatik kanpo arte disiplina guztietan, ez? Eta hor gomendatzen dizuet Daniel Esarugartek eta Ibai Atutxak gidatzen duten forma edukia izeneko podcasta, hausnarketa hauek interesatzen bazaizkizue, baina beti da noren begietara, horren arabera, ni adibidez oso teknika zalea naiz, ni bertsozale bezala oso gogorra naiz zentzu horretan, ze igual asko gustatu zait esan duzuna, baina ez berau konbentzitu teknikoki, diskutituko dizut bertso horren, segun hori eta segun ze. Baina bai, gustuak daude. Kontua da gero, txapelketetan, ez, horrek nola funtzionatzen duen, baina bertsolaritza gauza asko da, bertsolaritzak funtzio asko betetzen ditu, bertsolaritzak diskurtso batzuk zabaltzeko, diskurtso batzuk legitimatzeko balio du plaza askotan, eta uste dut hor edukiak hartzen duela zera potente bat, ez? Zeguk orain udan komentatzen genuen lagun batzuekin, eske falta zaizkigu ritualak, ez? Ez dakit falta zaigu eliza bat edo zerbait joateko, entzuteko, esplikatzeko jendeak zer egin behar dugun, zertaz pentsatu behar dugun eta gero joateko. Da lagun batek esan zegoen, gu horregatik joaten gara zuen bertso saioetara. Ez? Badaukala como ritualidade hori edo bete dezakela funtzio hori hainbaten orduan da, nondik begiratzen den horren arabera. Bueno, eta zati honekin izteko... Zuk ez daukazu iritzirik edantzeko. Bai, agia da hoienak esan duen, eske ezin dut itzegin hau eta gero. Hori, zure galdera baldin mazen, txapelketan zer epaitzen da, txapelketan lo que digas da igual. Bai. Más o menos. Epai irizpidetan zorrotzago epaitzen da alor teknikoa edo edukiarena baino. Bai. Zuk esan dezakezu terfada bat, que a nadie le va a importar, eta ez dizu punturik enduko. Edo arrazista da bat. Esan dezukuzu, beltza naiz oso pobrea naiz, lapurtzen dut dendetan. Eta ondo egin baduzu? Bai, larriagoa da ez rimatzea hori kantatzea baino. Adibidez, txapelketa kontestu batean. Bai. Mercedes-Benz, Baskonia eta Alavés. Bueno, guzti hau jakinda, ja erabakita gelditu da, zeintzuk diren Arabako txapelketan kantatuko duten 18 bertsolariak. Orduan, iraietik ez dakigu, iraietik ez, urtarrietik edo etxaietik aurrera, Arabako txapelketa. Pum. Spam apur bat. Spam apur, arabar bat. Oso ondo. Eta orain, bueno, berriro, beste zutabe bat, niri piztu zaidan kuriositate batekin. Eta zutabe hau deitzen da Wikipedia. Asko gustatzen zaiti izena, asko, Ez diguten inoiz egin horrelako ezer? Ez? Agian. Ez que... bueno, pues Wikipedian galdera edo kuriositate batzuk apuntatu ditut. Adibidez, lehenengoa, seguro ez dizuetela inoiz galdetu. Inork ez. Zein jaio zen lehenengo? Ni, oia no. Bai. Beraz, zu, bigarren.
Esperate, porque gero dago gatazka bat, jendea jartzen dela zientifiko eta hasten da. Jendea tonto da. Ez, porque bigarren jaiotzen dena da, lehenengo sortu zena, orduan teknikoki da zarragoa, bigarrena jaio zena, porque jendea kontuan hartzen du fetoaren garapena, la Ui. peña está fatal. También te digo, ni jaio nintzen eta txikiagoa nintzen, eta okerrago nengoen egin. Bai, nik Beraz, argazki hori ikusi dut. oiana da irabazlea. Bai, a ber, guk beti kontatu dugu, osea, ez dugu pentsatu inoiz fetuare, osea, pentsatu dugu, evidentemente, pues, jaiotze momentutik. Baina jendea Baina benetan? Jendea jartzen da zorrekin, baina orduan ez, porque bera da zarragoa, porque beranduago, eta como, ja, osea, ez, ya está. Baina tipo txik dauzkazula urte, no jaiotzen lehenago. Ez, porque fetua no seketazu. Bai. Guau, hau fuertea iruditzen Bastante zait, urriak amabian jaio ginera hori ere. Orduan. Urriak 12 jaiotzea fuertea da. Bai, oso fuertea da. Oso fuertea Eta da. gaina biak. Biak. Hor txikitan beti esaten genuen, aizearen kulpa zela, ze bultzatu ninduen. Lekua behar zenuen. Claro. Orduan ez hainbeste. Ostia, fuertea iruditzen zait, bueno, nik egia esan, ez nuke hori galdetuko. Fetoi buruz. Jendeak... Ez dago importan gainera, eske bai, bat ere. Zero. Jendeak ditu gustu edo kuriosidade. Fuertea da galdetzea, baina fuerteagoa da rebatitzea. Ja, esatea, zei jazen erengo, ni, ba ez, porque, da, como, ba ez galdetu, baldin badakizu, erantzuna. Total, bikifobia. Foia total. Fobia handia dago. Urrengo galdera oso pertsonala da. Wow. Zer sentitzen da bikia izaten. Ez que oso galdera, erantzun arrozeko galdera bada, ze ez dakigu zer sentitzen den bikia ez izatean. Egia da, bai. Ba, ja, Baina gira da nik ez dakit alderantziz. ematen duela pereza. En el Ondo, sentido de... Barrutik edo kanpotik. Ez que jendeak esaten dizu, buah, que guai, bikia izatea, no sé qué, eta como, eta zu dauzkazu hiru nahi arreba, pues, oso ondo, oza, ez dakit, como, Ba, ez daukagu konexio berezirik, telepatia, ez dakit. zer. ojalá, Ez, izango da. zaretea Ondo batar. legoke, baina ez daukagu. ez. Egia da, momentu askotan, pentsatu izan dugula berdina. Baina noski, hezkuntza berdina izan dugu, leku berean bizi izan gara, osea, Terfen aukar zarete bai, biak. pues gauza asko ditugu komunean, ez? Baina, bueno, Ja, Eta gero, identitatearen eraikuntza ere, pues nahiko eskutik egin dugu. 18 urtetara arte plater berdinetik jan dugu egunero. Osa, ez el mismo plato. Baina, mai beretik, ez? Orduan. Claro, orduan ez dakizu ez sentitzen Ez. den... Ondo, sin más, osea, ondo Bai, dago. ondo. Bai, Gomendatzen dugu esperientzia bezala. Bai. Pena, ezin duzuela bizi, baina. ezin dugu biki. Beste zalantza bat. Zalantza hauek ez dira nireak, dira pertsona infame batek egingo dituztenak. Bai, kaletik konfunditzen zaituztete? Lehen bai, orain Lehen ez. bai. Ulertzen dut. Bai. Baina konfunditzen dituzte izenak. Hori bai. Rollo badakiten orden hor, baina izena berdin zaie. Bai, hori gertatzen da. Hori zen urrengo galdera. Ah, bale. Zenbat aldiz esan dizute oiana edo zuri aizea. Bai. Nire txapelketa batean. Bai, enekia, no? Zu kantatzen zenuen? Zen, oian arana. Laura Galar. Oian arana. Tani. Wow. Vale. Eta beste, hau, esket, egon naiz bikien TikTokak ikusten. Wow. Txikitako argazkietan badakizuen orden nor. Ez, Ez. zabatzuetan gure amak ere ez. Zagar daude pistak, rollo. Ni A ber, pista. daukat hemen marka bat, Bai. jaio nintzenean ospitalean egin zidatena. Osea, ura gainagian ez da ikusten, baina hila motxago dara madanean, daukat hemen puntu bat, osea, zikatriz bat daukat. Ordan, claro, pues, baldin badaude bi ume kalbo, eta bate baldin badauka puntu bat buruan, pues nire. Ba, baina hile luzeagoarekin horrela, batzutan imposiblea da. Ni puta Bai, idea. ez. Menudo Gero kalbario. Gero euskan bitxera batzuk, aizea, oiana. No, baina fia zaitez ez zenituela aldatzen, claro. Wow. Baina zeinak ipini zizuen. hori? Samonak ekarreta beta saber, no? Una abuela que te quiere mucho. Vale. Eta honekin lotuta, zalantza bat. Ze galdera, bueno, ze galdera egiten dizkizuete denbora guztian bikiak izateari buruzkoak.
Nik esango nuke, tipikoena dela norgeio zen lehenago, Bai, hori da oso tipikoa. Egia da, gero niri asko gertatu zaidala, 18 urtera arte gure personalidadearen inarria zen bikiak izatea, ez? Eta mundu guztia zekien bikiak ginela, pues, batera ezagutzen gintuelako, eta gero Donostiara joan nintzenan bizitzera eta bar, jendearentzako zela harrigarria, ni bakarrik ezagutzen ninduten, eta gero, bai, ezak zerba, nire ezpa, zure ezpa, bai, biki badaukat, eta jendearri jo, ke? Jendeak ez dut Erakutsi sinisten. argazki bat, no seke, olako gauza. Ez dut sinisten, no seke, tani. Vale, bai. Plan. Bai, niretzako hori izan zen harrigarria, de repente etzenean nire ez dakit, identitatearen oinarria bikitasuna ja nintzenean ni bakarrik, eta esplikatu behar nuenean, ez, porque aizpa badauka, eske, Wow. Eta zeinek joditzen dizu gehien? Ze galdera? Edo, sin más, eske, gauza larriagoak. ez dira oso, osea, ez dira, ez dakit, intentzio txarrez egindako galderak normalean orduan, bueno. Ez ni bai dakat oroitzapena, umetan molestatzen zidala, baita gure gurasoek ere, biki batzuk ikusten bazituzten. Eske gaur egun ohikoagoa da bikiak izatea. Gure Bai. hortzaroan, Ez da nahi beste. bai gine, osea, gure herrian gainera pila bat gaude gure kintan, baina bueno, etzen gaur egun dena bezain ohikoa. Bueno, pues, Bai. eta ordan biki batzuk ikusten zituzten aldiro zen, como, begira bikiak zuek bezala. Ok! Ok! Ba, niri horrendik egite, umetxekia ikusi eta bekiak egiten dut ilusioa moduan. Niri ez. No sé. Deklarazio bat. Aizea. Vale. Eta beste txorakeri bat. Zuek ere Twin Melodikoek bezala esaldiak bukatzen dizkio zue elkarri. Egin, batera bizi ginen garaian egin alko genuken zerbait da, baina ja oso persona diferentea gara. A ver, eske, Twin Melody... Fuertea da, referentzia Ze hori. bukatu diezu saldia. Aizea. Wow. Siblings. Siblings. Vale, eta gero beste txorakeri batzuk zeuden, baino Bai. igual saltatuko ditugu. Ja Wikipedia. Osongi egon da, Wikipedia. Wikipedia, bueno, kuriositatea ematen zian. Pasako gara test are garrantzitsuago batera dela Patatometroa. Twin Melody gara. Aitortuko dizuet beldurtuta nagoela. Erridikuloa egingo dut patatometroa. Vale, Bueno. lehenengo aldera simplea da. Noiz egon zara, Gasteiz ez den, Arabako herri baten azken aldiz. Begonitzen murgian, Wow. Noiz. aurten. Baina ez dakit noiz. Jo, badak norekin, zertan, Hilda Laboara joan ginen kontzertatu Ah. Ez, berandoago Berredon egon zinera guztuan. Bernedon egon nintzen abuztuan. Oh, wow. Bernedon egon nintzen abuztuan. Bai. Ez dugu esango zertan, baina. Well. Egia da, abuztuan, bastante ondo dago. Bai, bueno, azaroan gaude, bai, hau, bastante ondo. Ni Gipuzkoako herri baten. Ez dakit. Orain dela gutxi. Bizkaiako baten. Ah. Baina, bueno, vale, beste bat. Aukeratu behar duzu bat. Euskal pastela, pantxineta, edo goxua. Pantxineta. Barkatu, baina... Edurne eskolatek ere pantxineta aukeratu zuen. Ja, baina Donostin bizi da. Eta oiongoa da. Zu nongoa zara? Vale, ya está. Vale, A Barkatu, ver, barkatu, pantxineta, bai. Lehen... Eta izeak aukeratuko luke euskal pastela, ez du esan, baina seguru nago. Ojo garrotikoak, Ez du dituko Baina ez dugu esan. aukeretan. Ah, Ez dut esan. hemen badaude. Pues orduan euskal pastela. Baina, bueno. Nik osua ere ez nuke aukeratuko. Iparraldea beti da kuirragoa pantxineta baino. Baina pantxineta oso nago, Nik egia esan, ez dakit. Ez, Goxua bat ere ez. Goxua ez, Ba, sin Nik más. barkatuko diazu, baina igual puntua zukenduko ezkidazu, baina ez dakit jandu dango esua inoiz. Bueno, badaukagu plan bat. Ongi dago, bale. Goxua jango dugu Arabako, Gasteiz ez den Arabako herri batean. Etorriko nahi. Bai, Vale, pasatuko digutugu eta azkena egingo dugu maparen Hori da. por la gestión. bai. Venga, Claro. bota. Hau, honek zentzua galtzen du.
Zein izan da, jaso duzun, ze ondo hitz egiten dezun euskeraz, gasteiztarra izateko, arabarra izateko, originalena. Ba, esango dizut. Testaren parte da. Esango dizut. Baina Eskoriatza Gipuzkoan dago? Balio du. Bueno, Venga, vale. nik lehen esaten nuen Debagoiena Araba zela. Baina egia da Debagoienan, nik maite dudalako esan dezaket, badagoela jende oso infamea. Bai, leku guztietan, Leku guztietan bezala, baina bueno. Baina bai. Baina bai, ulertzen da. Eta jende oso gipuzkoarra, bereziki. Leku guztietan bezala. Leku guztietan. Bueno, Araban ere dago jende Araban Gipuzkoarra. ere, bai, arrazoi. Eta orduan ja salantzetan nago. Baina Ez dakit egia da, Araban. Eskoriatza Gipuzkoan dago, badela galdera bastante giputxea ere, bai. Bai, No? bai. En plan, bueno, pues Hermanikoa. Bueno, beste bat. Txanda pasa. Araba erlijio bat izango balitz, nora izango litzateke peregrinajea. Nora ingo genuke. Araba erlijio bat balitz politeista izango litzateke. Elegoke bakarri jainko bat, hori nahiko argi daukat, ezakizegatik. Wow. Eta nola izango litzateken peregrinazioa uste dut Trebiño inguratu beharko litzatekela. Latia. Eskoitzatik etorri da Trebiñuri buelta mateko. Vale, eta hau ere zuretzat oso ondo datorren galdera bat. Venga, bota. Zein da zure edari alkoholdun gogokoena? Bueno, ez dut alkoholik edaten, publiko orokorrarentzat. Eta edarei alkoholdun gogokoena, ba ez dakit. Ardoa txampiñoietako saltxan. Oiana izango da bizitzan penkatuko Ardo barra. bakarra, Vale. aterako dugu Bueno, mapa. jolastera etorri da. Bai. Venga, azkenengo... Bastante ondo noa, espero nuen okerrago joango zela patatometroa, Ikasi Ardoa duzu, esan dut ezta? gainera. Bai. Pentsatu Pentsatu gabe du. arabarengan. Bueno, Hartu A ver. duzu katxarritoa. Bueno, orain. Bleh. Ia da ikusten... Ni hostias, Bueno, Bueno, hau da Araba. Nire ustez, behi bat da. Izan daiteke. oiana, azkar egingo dugu hau. Venga, vale, azkar. ridikuloa. Bai. Non dago Aramaio? Hor punta hori. Goian. Iparraldera dago, beste aldean. Hor, bai. Oso ondo! Bigarren galdera, non dago Gasteiz? Pues erdian más o menos. A ver, no. Goratxego, eskuma, ez, hor, por ahí, bai. Berago. Berago. Bueno, ustaian gora. Katutan borobintxotan gure Bai. batzu, Agia da, barkatu. Aramaio, oso ondo. Gasteiz, Hor esan nahi nuen, Eta azkena oion. ui, txibatu behar nizun. Hegoaldean, txene, Egia da ridikuloa dela. Hego-mendebaldean. Hego-mendebaldea tope. Ego mendebaldea da, hemen ez. La tía. Ekialdea izango da igual. Jode, Bai, ikasi hor. du, A ber, bastante herri erresa jarrizkia zuen. Bai, eski Eskertzen da. Zure Wikipediak lagundu nahi izan dizu. Eskerrik asko aiz. Eski baneken ardoaren etzen nuen asmatuko. Bueno, Masmatu dut, nahi gabe. eta Bai. orain daukagu jolas eder bat. Bai, Lehen zuzuka azaldu, Laura. bale. Jolase eder bat, prestakuntza eskasa, ikusiko duzuen bezala. Jarri genezake agian Ni hemen. izan naiz. Nik hartzen dut honen ardura. Bueno, jolasa da, ingelesez... Ba, behitu errezagoa zen. Ingelesez, Silvins or dating. Bai? Euskaraz, bikotea edo anaiarribak. Baina bikotea, dating agian ez da bikotea, agian da muak. Bai, bueno, musitxoak. Bai. Orduan, zertan datza jolasa? Ba, bikotea edo anaiarrebak diren esatean.
Kasu batzuetan, zaila egin zaigu, benetan bikote edo anaiarrebak direnak ezagutzea, eta, bueno, agian, litekeena da, apika behar bada, orokorrean, antza duten pertsonak jarri izana. Agian. Baina, orduan dira pertsonak, berez igual ez direnak, esan aiarrebak ez. Baina esan behar dugu, izango lirateke, hau Vale, edo. osea, da fikzioariketa bat. Bai. Bueno, denetarik. Fikzioa, realitatea, denetarik dago. Lehenengo da, hau, bi pertsonita, hemen mendizaleak, ezakit ikusten den, horrela jarrita. Gauza bat esango dut, badakidarako anaiak direla. Baina bestela, Hombre. bastante deitin. Hombre, Bastante dating nire mendira joatea eskalatzera, bastante deitin. Bueno, pou Euskal anaiak dira. dating. Ez da ondo ikusten, baina pou anaiak dira. Datea antzik egia esan, Bueno, Bastante deitin. dating. Venga. Pasatuko dut. Bai, Bueno, orduan incesto. Bueno, ja beste gai batzuk. Hemen, bigarrena. bueno, Hemen Carlos- daude bigizon. bigizon, bai. Anaiak dira fijo, baina bikiak incluso, Eske fuertea da, Bada espada, Carlos Arguiñano eta Carlos Carlos Sobera. Sobera, ui. Noizi jakin zenuten zela Carlos Sobera eta ez Carlos Obera. Carlos Txarrera. Hauek bikiak dira, fijo. Bikiak dira. Pasatzen dut. Dira. Fermin Muguruza eta Josoit. Hala Exactamente, da. Fermin Muguruza eta Josoi Torriotz. Esango dut, orrazkera honekin ez ez, baina ituren beste orrazkera batekin bastante anaiak, Bastante siblings, Bastante Bastante anaiak, siblings. Bai. Es que dating ez dira Ez dating ni de palo. Ez, Bueno, urrengoa. beste bat. Pertsona bera dira, hauek? Nire ustez pertsona bera dira. Nire ustez bat jaio zen lehenago. Besteak ostikada bat eman da. Hau da izearen Wikipediako argazkia, fuertea da, Es que, a ver, matematika urdina ez badaki hori dagoena. aldatzen. Wikipediako argazkia. Hombre, egiten dira wikikedadak. Bueno, pues lehenera, Juan, zaitez mesedez Wikipediako batera, nire argazkia aldatzera, mesedez. Egia da, zaretela horrelako pertsona batzuk, kasi Exageratu- fetoak zarete. Exageratu gabe argazki honek dauzka fácil 9-10 urte. Eta zuk dituzu, 26. Es que, Ez, 26. 24. Ah, pues. anda guapa. Ez, baina Lehenengoa izan zen, argazki honetan igual dauzkat 15 urte. Bai, nabaritzen da. Eta nire argazkiak izango ditu... bai, igual lau edo bai. Ezakit ez da nire adinak, erridikula. Horrengo argazkia. Rosa eta Kontxi. Zergatik erazu egon Aka, beratu tukus. las tukusei buruz hitz egiteko programa batera, nahi nuen pila bat. Ez que ez da kultura orokorra. Oso nitxo da. Bueno, a ver, balea ere bai igual. Ja. Bai, baina bueno. Ez dakienarentzat dira Andaluziako Dira bikotok- dena. Zer deitu. dira? Aizpak edo bikotea? Hor uzten dugu. Horrezten dugu. Aizpa guarro batzuk edo bikote aizpatua. Ui, jatu mikrofono. Oso fuerte, o sea, Bikote gomendagarria, aizpatu. soy una pringadak las tukusi buruz daukan YouTubeko bideoa, ya está. O sea, hau gomendatzeko bakarrik merezi Bai. izan duena etortzeak. Bai, Bale, pasatuko dut. Hemen daukagu trio bat. irukiak. Bat, biru, irukote. Hauek dira. Ui, Dira. barkatu. Irukiak dira, Miren no? Artetxe, Javier Larrañeta eta Eli Pagola. Irukiak. Javier Larrañeta da ibilbediko bajista, eta beste biak dira bertsolariak. Nire ustez Artetxe eta Pagola. Irukiak dira. Irukiak, eski ez dira irukiak, dira pertsona bera, tio. Ane, Helene, Esan Eta behar da, Zeles. Javierren Zeles, argazki Zelese. honetan, ez duela inbeste ematen. Ez, egiten du asko irabazi urrunera. Estenarioan. Bai, eta begiak itxita, are antzandiagoa. body daukat. shaming, body shaming. Ez, bai, no digo de guape o fea. Ah, En plan, zaten dut, de... Ai, Antz. miren Artetxe dago jotzen, bajoa, hor. Zentzu horretan. bai, broma bat zen. Txarra, segurazki. Bale, urrengoa.
Hau zen txiste bat, en plan, beraiek dira. Oso graziosak zarete. Bai, eske balea, humore podcasta Hau, da. nor da? Mursego eta Paul Urquijo. Paul Urquijo eta Mursego. Ez dakit, momentu baten iruditu zaitan zuzukatera. Nire buruan. Ez daukate antzik. Orduan Baina... Deitin izan zitezken, Izan Esan nahi dut, zitezkeen. Paulek daukan mitologiarako joerarekin eta Mursegok daukan aura mitologikoarekin Wow. Siblings, orduan. Dating. deitin izan zitezken. Pues, Ez dakite. Bueno, arroba. arroba ikusiko dugu. Eta azkena. Deitin. Argi dago, ez? Ez que, hau izan zen ezagutu ziren egunean, txokatu zirela kalean. Bai. Eta bueno, pues, beraien maitasunaren irudi bat. Hala da. Maitasunaren hasiera. Hala da. Bai. Niri aurreko gunean ere lanera joan nintzen eta gizarte etxeko langile batek esan zidan ETB-ko baten antzan eukala. Ofensiboa izango da? Ez dakigu aitu dugu noren. Laura, ni sentitzen dut, baina seguramente pentsatuko du Ana Goitiaren antza daukazula. Rubia da. Ja, pero ez gorda. Ja, bueno, bai. Osa, jendeari horrek balio dio. Bai, egia da jendea... Ez augarri bat. Eta da lekitxarra, esan nahi dut. Siblings. Siblings. Siblings y más. Ba, bueno, hau izan da... Gure gaurko jolasa. Gure gaurko jolasa. Bikaino. Eta ez bakarrik jolasa, gure gaurko saioa ere. Hau izan da, bai, ez da dila ikusi. Marka. Marka. Eta galdu naiz. Hori gaur izan dela, hau izan dela... Guztia. Bai, Eskerrik asko oiana etortzeagatik. Eta horrengo arte. Orain, Laura hartuko du karpeta urdinean dagoen Martin Txipiaren argazki bat dela Paul Urquijok esan zigun bere arabar pertsonaia nahi zuena gure karpetan jartzea, orduan jarriko dugu. Eta nahiko genuke zuk proposatzea pertsona edo pertsonai arabar bat gure karpeta apaintzen joateko. Esan dizudan bezala, oso zaila egiten zait gauza bat aukeratzea. Normalean horrelako galderak egiten dizkiaten aukeratzen ditut bi. Alde batetik, ez da arabarra, baina izan zitekeen eta araban bizi da, eta debabarrena debagoiena baldin bada, eta debagoiena araba baldin bada, Miren Arbaiza arabarra da. Momentu bat. Orduan, Miren Arbaiza gomendatu nahi nuen, Euskal Herriko artistarik onena iruditzen zaidarako, arabarra den edo ezuek erabaki ezakezue, eta Araban gero, bizi da, no? bai. Bai. Gero, ekarri dut benetako arabar bat, bidea jarditzak ezu nahi baduzue, da Amaia Otxoa bertsolaria. Ez da oso errekonozitua izan, eta ez da oso ezaguna izan bertso munduan, edo niri bentsat ez zait iruditzen, baina izan zen txapelketa batean lehenengoz parte hartu zuen emakumea. Arabako txapelketan parte hartu zuen, lehenengo Arabako txapelketan, 1994 urtean. Askotan aipatzen da, Kristina Mardalas izan zela txapelketa batean parte hartu zuen lehenengo emakumea, baina hori gezurra da, Kristina Mardalas izan zen txapelketan nagusian lehenengoz parte hartu zuen emakumea 86an. Baina 2 urte lehenago Amaia Otxoak parte hartu zuen Arabako txapelketan. Eta horregatik. Araba bete horretik. Bai. Balio izue. Super. Bale, aurkituko dugu, bidaliko diguzu bere argazki bat. Ez hain zaila, baina bidaliko dizuet. Ja, bai. Ni lehen saiatu ez da aurkitu. Bale. Pues bidaliko diguzu orduan. Pentsatu dut zela hain zaila izango. Eta bitartean, pues mila esker oiana. Oso ondo pasa dut. Eta entzulei eskerrik asko. Bai, ere bai. Gure saioa entzuteagatik beste behin. Esango diguzu zer iruditu zaizuen. Eta datorren hilabetean Gehiago. gehiago. Ez naiz egongo. Baina. Bueno, ikusiko dugu. Wikipedia 2.0 agian. Tukuei buruz hitz egiteko. Wikipedia. Wikipedia. Hoxe, eskerrik asko Iana, beti Zuei, bai. egoteagatik gusal batzen azken momentuan. Hortarako nago. Eta eskerrik asko zuei. Agur. Agur.